badakizuen ondagoen Azerbaijan. Gure ohiko mapen ekialdean kokatzen dugu, ezta? Taranakarin duela 15 urte terdi etorri zen handikona. Eixo, ondo, eta zu? Ondo, batzen dizu? Bai, oso ondo, pasa. Egon naiz prestatzen, zuen zain, eta gure herrian erabiltzen dugu orokorrean gorri hau. Dauka hori, te inguruan, hemen daukazuen kafe inguruan, alajanari inguruan egiten duten gauzak itzketak eta hori, eta uspakitzun guztietan. Te inguruan egiten dira, ez? Hona iritsi zinenean inglesez bakarrik hitz egiten zen, ez? Eta ikasi zenun gaztelera eta gero euskera. Bai, iaia batera hasi nintzen euskararekin. Hilabete, bost hilabetean hasi nintzen euskarazko klaseak ere bai, oso gutxi, aztian pare bat ordu. Baina Donostian bizi nintzelako, han kalean ezin nun ez da ezer praktikatu askotan. Tolosan hasi nintzen euskaltegira, serio jarri nintzen. Txuguran, urte baten zehar punintzen euskaltegira. Ikasi nuen gramatika, euskara ikasteko oso importantia da. Zuzen hitz egiteko garaian, zuzen idazteko garaian, garantzia da hori. Ezinbestekoa da gramatika. Primeran egiten duzu, Baina kalean erabiltzen dut asko, lagunekin asko, umekin, nire eguneko bizitzan euskera badago, bai. Zure seme alabei orduan euskeraz egiten diezu ere? Ez bakarrik, baina bai. Bi hiru hizkuntza erdera ere sartzen da, batzutan inglesa sartzen da, eta denetik ez egiten dugu. Tatarama, zuk badakazu hemen elkarte bat, ez? Sortu dezuna. Anaiurt eta elkartearen izena, ez da? Ondo esan dut? Bai, Anaiurt. Eta zer esan nahi du? Anaiurt bi hitz hauek nire hizkuntzatik etortzen dira, azeritik. Ana ama da, eta jurt lurra, zure lurra, zure sustraiek dagoen nolabait lekua. Eta amalur itzulpena izango liteke euskerazkoa nolabait emakumeak gia ez, danaren atzean eta horrean, nolabait. Hori da. Eta orduan, erozien herrialdetako emakumeak laguntzen dituzte, Esan dut, gizarteko anistasun hori da bere aberastasuna ere bai. Guneak sortu behar dira, ezberdintasun hori ateratzeko eta alde positibotik ez, gizarte bakoitza hartzeko ezberdintasun hori. Oain bilera dakazu, ez? Morez apaintzeko herria. Bai, eta painduko dugu emakumeak ekin Tolosako leku bat, simbolikoa. Oso, no? Bautziko dizugu juten? Bai, ari joa. Eskerrik asko, nola esaten da eskerrik asko azeriz? Txokzago. Mila esker. Zuei etortzeagatik. Eta... Horrengo arte.